ikas ari da letxaraita. Ikas material gintzen berezitua, eta badu aspali uartua garela, betiko petioak egiten direla euskaraz idazten denean. Guk ahoz gauza gutxi egiten dugu, baina idatziz asko, itzulpenak eta sortzen den materiala ere deusetaik, gane baita erdararen irreferentziek izan gabe ere, eta betiko petioek behaztopatzen dutela gure argitalpen lana. Beraz, gure argitalpen katean badaude itzultzaileak, zuzentzaileak, proiektu arduradunak, eta lehen bizikorik gure beharrei begira antolatu dugu estilo liburua. Egiten ari garen estilo liburua. Eta pentsatu dugu, ba, dena den, euskalgintza osoan aurkitzen dira petio horiek. Orduan, hobezela, albezen goiz eta albezen bat jenderi irekitzia. Eta horri esker, ba, hobetzen aldula nok bere euskara, eta gainera hobetzen aldugula gure tresna. Zeren eta oihartzunak biltzen baititugu, jardespenak, oharrak, eta nola egin material hori albezen eraginkorra izan den, albezen erabile jasa, eta hori da gure helburua. Urtean zehar biltzen baikara ikaseko lankide batzu Iker zentruko gramatikariekin, Beñat Oyarzabalekin, Maia Duginekin eta Zelin Munorekin, gero badugu hau Antxon Luku irakasle oiaren eta ezagunaren laguntza ere, ikusi dugu elkarrekin ba, hau parada polita zela, hain zuzen urratx horretan ibiltzeko, zabaltzen aritzeko pixka bat. Egiten ari garenaren erakusteko, oihartzunen biltzeko, eta gure materiala ez da gaur egun publikatua. Baina hain zuzen, urratx horrek lagunduko gaitu material hori pikoan ematen. Pentsatzen dugu ondoko hilabetetan gai batzuz eta gramatika gaiak dira, bada bestalde ortotipografia, badira beste gai batzu adibidez joskerari buruz edo beti iparraldeko berezitasunai begira ez. Eta iztegi gintzen ere, pentsatzen dugu behar ezkoa dena, badira betiko gaiak, haren bere, nola bere izi behar diren, edo ala mugagabearen erabilera, perpause erlatiboak ere eta. Hala, beraz, badira funtsezko hobekuntza eskatzen dituzten gaiak eta horiek lehen bizikorik. Ondoko hilabetetan, euskaltzaindiari ere erakutsiko diogu biztan da eta erreferentzia egiten baitugu euskaltzaindiari, dena den, eta ikastresna bezala ikusia baitugu, material hau denen zerbitzuko izanen da gure ikastresnei begira, gure ikastresnen prozesen edo prozeduren hobetzeko eta bestalde euskalgintza osoaren zat egina baita. Ba, eskualtzaindiaren kendu gira da ere eskatuko dugu. Eta ondoko hilabetetan, hasiko gara arteka, usikaka erten den bezala, edo zatika zabaltzen gure webgunean. Eta ariketak emanen ditugu. Zeren eta didaktizatu baitugu, nahi dugu albezen eraginkorra izan dadin. Beraz, ariketek badute funtsezko balioa. Eta horregatik, UEUN, hala egiten den, hala, horregatik berkat, horregatik UEUN parte teorikoaz gain, ariketak ere egiten dira, eta irakasleari esker. Zelin Munol, ikerlaria baita eta denbora bedian, fakultateko, euskal ikasketetako irakaslea. Euskal gintza osoari zuzendua zaio material hau, estilo liburua eta beraz horren erabiltzeko ikastaro hauek, mota honetako saioak. Euskal gintza, beraz, itzultzaile, zuzentzaileak, komunikabidetan ari direnak, irakasleak nolaz ez, eta gure administrazio urbilenetan ere ari diren langilei.
euskaraz idazten edota mintzu diren guztiei.